Venga, txu, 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 pi, pi. Zenbat urten dira? Ondo egin du? Bai? Oso ondo, sartu du. Pini hemen Javier aurrean, mesedez ikusteko dano. Eta ni grabatzeko, venga, itxi. Sartu du baso bat eta urten dira zenbat? Xabi, Hori da, oso ondo. Super ondo egin du, ezta? Xabi, kendu erditik. Andereño izan du. Izan du